Mainarin, etxanoa deritxon etxean jaiozan buztintzatarre baristo. 1876garreneko urtean, urrilaren 26garrenean, eta bertako Andra Mari Elexan ugutza hartu eban. 11 urtegaz joan zan Albacetera, bere osaba baten etxera, eta arek lagundu dutzon, Abadinoko semiezan, Paulino Lasueni Agirre, bere amaren nebie. 1929garrenean hil zan, urtarrilaren 31an. Batxilerra egin eban Albaceteko institutuen, dana sobresalientiekaz, eta matrikulas de honor y premios. Gero Madrilen, Universidad Centralien, licenciado en ciencias física, matemáticas, dana sobresalientiekaz. Hizkuntzak ekixesan, euskeraz eta erderaz, francés, inglés, italiano eta portugués. Aleman bebai, azkenien ibilizan griego ikesten. Botanikan be, asko aikuten eban. Basora joaten ginanean, beti landara guztizek zeintzuk ziran medizinalak eta ze izen deukien esaten eustan. Azkenien esate eustan, ez dakizure buru txikizen sartuko dien barreka esaten eustan. Basilia Bustintza.